Zalatzan da biltzan horritak abiltzan, ideiekin dantzan, kontra esanka, aurkarietan baitago bizitza. Guri hori esan digute, un horrea eta erronka batzuk bota. Eta bueno, erronka botatzeko espresio bat dago, espresio oso efektibo bat, dela ez ausartu. Ez ausartu, bizitzako arlo guztitan, euskaraz egiten. Guztitan, esparro guztitan. Nik hori jarruten dut, ziarrexa, abai, zezkuntzatan insultatzen dezu, Iztajo pastel, Potrozorri, Alproja, Urdezaki. Hombre, Pepe Antonio. Horren bai, iritsi da sariak emateko ordua. 2021 bateko Oharsoarrak Euskararen saria, dakizuen bezala, Pello Jauregi Etxaniz, irakasle eta ikerlari Antxotarrari, eta Labore Oharso kontsumo kooperatibari ematea erabaki du epaimahaiak. Zatozona mesedez Pello Jauregi, eta txalo handi batez. Eskuetatik heldu, aurrera segi, zoritxarrak dienari izki. Azkeneko urtetan egiten ari naizena da, lehenengo garaia hietan, praktikan hemen nik neu euskaltegietan, kalean, ikasitakoa horri forma eman. Piskat, esperientziaren bidez, praktikaren bidez, borrokaren bidez ikasitakoa horri hitza jarri, konzeptua jarri, forma eman eta antolatu. Benetan posten naiz iruditzen baldin bazaizu egindako ekarpenek balio dutela eta aplika daitezkela eta zabal daitezkela, oso. Era ekarri ematen dizkiogun opariak, zuek opari asko eman dizkiazue, nik ere gutzen dizkizuet nire oparitzak. Eskerrik asko. Labore sortu zen hasieratik 3 lanildorekin edo esango nuke, batetik bertako ekonomia sustatzeko, batez ere lehen sektorean eragiteko, gure ingurumena eta gure paisaia zaintzeko, babesteko, eta lehen esan den bezala gure osasunak zaintzeko ere bai. Eta azkenean zaintza horren batura, uste dut nolabait badela, paisaiak eta personak zaintzea, eta horrek berekin dakarrela gure hizkuntza zaintzea. Laboren bizi gara euskaratik eta euskaraz, Orduan, mila esker egindako aitortzagatik, hori bada guretzat, eta nolabait egindako abiatu genuen bidean irmoki jarraitzeko akuilu, mila esker. Eskuetatik heldu, aurrera segi, zoritxarrak dienari izki, lasai, gabiltzen bendik nola. Eskuetatik heldu, aurrera segi, zoritxarrak dienari izki, lasai, gabiltzen bendik nola. Argi dago gaur sarian nork eraman behartzun, gu saiatu behar ginen. Sari guztiak Oharsorentzat, Bale? Baina berdin zaigu, ze gu jabadegu gure saria, dela euskera. Nik uste merezita ez duela familiko argazkin txopetxoa. Hortxe jarri ba. Bueno, eskerrik asko Oharsoarrak, zer gehiago eskerrik asko Aitona, Mona, Izeba, Osaba, Mikelen Lengusina, Mireioa, Mikelen Txakurrazena, eskerrik asko... Eskerrik asko Donosti. Eskerrik asko Arrate, eskerrik asko Naro.